Kaixo, txoriene, egun honak beti izaten die barikutan, asteburua daukagula. Barikutan, bai, patre, guk egun guztia maite ditugu. Hori da, hori beti eskertzen da, baina gaur arrazoi gehiagokin, txorienen daukau sasoi honetako lan zenbaki biribil bat. Bai. 200. Programa aurretik. Beraz, egun berezixa danez, errezta behoi berezixa izango da. Bai, eta, ekarri ditut, olako perretxikoz, porruz, eta otarainskez, beteta, joango dien olako biribilki kurruskari batzuk, eta hori egingot Rockefeller saltza batekin. Rockefeller saltza. Bai, horrek, saltza aberats moruan. Bai, bere historia ekarri dut, eta egia esan, euskeratuta ez dauka horren beste zentzu, baina, kontatuko dizuek gero, nundi datorren jatorria eta hori dana, poria da benetan. Eta nik ontsu kontako zuet errezetia. Porrua eta perretxikoak txikitzu eta erregoziko ditugu. Gero filo hori bat zabaldu, barazkikin bete, otarrenska bat erdixan jarri eta biribilkia itxi. Frijitzu ingou eta gorde. Bitxartian Rockefeller saltza ingou, horretarako apioa txikitu eta gurina negozi tipuletarekin batera, gero irina bota, jarraian salda, azukria eta perrexila, eta salda lodi dagoenean, botakotza automatia, ospina eta ardua. Utziko 10 minutuan murrizten eta azkenik birrindu ingou. Jarraitzuko edo... Hasiko gara, ez jarraitzuko. Eta kostazu trapotxo bat denaztuin jatena. Bai. Eta hasiko gara lehenengo, Rockefeller saltzarekin. Ez erregosten porrua... Igual, ez porrua segitxua ningo da, berez, hasiko naz Rockefeller saltzak. Gaur berezia hori daukau, filo horea erabili dugu, otarrizkak erabili dugu, pertsikoak erabili dugu, baina Rockefeller saltza nidak idala gaurkoa da lehenengo aldiz txorienen egiten duguna, eta nik gaurkoa da lehenengo aldiz berataz entzuten dudana. Orduan, segatik jarri zioten saltza honi Rockefeller izena? Euskeraz esan da holan ez dakit. Bere garaian, iruditzu zen munduko saltza gozoena, hau estatu batuetan asmatu zetan, eta munduko saltza gozoena, rich, marrika, la receta más rica. La salsa más rica. Eta orduan, aberatzena... Rich aberatxa moduan. Eta norzan aberatzena orduan estatu batuetan? Rockefeller. Orduan, Rockefeller saltza izena jarri zioten, zelako orduko saltza gozoena ero aberatzena, esan dezagun. Aberatzena, baina osagaiak arestixak dielak, osagaiak nik prinsipioz, apio tipuleta ardaua... Hau, Jules Antoinek atera zuen erzeta hau, 1889 urtean, asmatu zuen, eta berakrekin hilobira eraman zuen errezeta originala. Jatetxeak jarraitzen du oraindik, gaur egun 4 milioi errezeta, 4 milioi razio atara dituzte honek, ostrakin ataratzen zen, ostrak saltza honekin gainean, eta gaur egun 4 milioi, baina ez daukate benetako errezeta, orduan eintzen errezeta ez daukate. Daukate, uste zutena, ze garai hartan, honek kolore berdea zeukaten batzuk botatzen diote honek espinakak egiten dute, eta ero dago apioarena. Apioarena ez da geratzen berdea, bere saltza hau berdea da, eta esaten dute absenta erabiltzen zuela, errezeta hoiteko. Gero lurruntzen utziko zauen alkolandako, ez? Ez dakit. Absenta, 1915 urtean, debekatu izuten, hor famatu gintzen, 19. mende bukaeran Parisen, orduko garaiko artista eta idazleek, lepo jartzen zirelako, eta horrekin, lortzen zutela imaginazio estra, doi bereziak artea sortzeko, kontua da, nik enekina zerbitzatzen zala, beti koiara txiki bat berezia zala hortarako, azukre koskor batekin aldamenean, eta honi absentari ura gehitu behar zitzaion murrizteko pixkat, eta ura botatzen... Absentak zenbateko alkola daukauneko? Baina esan bakarrik alkoholan kontua. Zeuskan belarren kontua da gehiago. Absenta berez elizir moduan asmatu zen, zuitzan, eta erabiltzen zen, elizir moduan. Eta, erromatarrek eta greziarrek eta ezautzen zuten, Artemisa zentzizan belar nagusia, daukana hola, belar ezberdien zeuzkan. Artemisa jainkosa moduan, ez? Bai, hori da, hortik, eta lotura dauka horrekin da. Baina kontua da, murriztu inbarzala, nola egiten diote honek
iparraldean eraten dute hau pastiza ero. Bai. Zaporea nisan antzekoa dauka eta honi ere esnea ura botatzen badiozu esne itxura hartzen dolan. Zuritu egiten da eta murriztu egiten da. Murriztu egin beharra zegoen. Zuk probadozu hartzen Nik ez... Aniz edariak ez izkigu gustatzen. Patxarana inoiz probatu nuen eta... Ez da? Ni patxaran. Ni anisa roskillak ezagutze ditut, oso goxoak. Oso goxoak. Ni isa zure taldekoa nazela, Gaina horrek edari oso alkodunak be ez jat gustaten, eta anis zapori dauken... Ez da nire edari mota. Ba, esan dako, errezeta hau, Rockefeller saltza, dago New Orleansen jatetxe bat, 1840 urtean. Hau da, omen da, Estatu Batuetako famili jatetxe sarrena, 6 belaunaldi da maskiteia. Bai. Eta, bueno, ba, bere, hau izan zen, olako imigratzaile italiar bat, etorri zara, eta, bueno, ostalaritza munduan hasi izan, bere jatetxea lortu zuen irekitzea, eta bere semeak, asmatu, bere semea Frantziako jatetxe honenetan da bialdu zuen sukaldaritza ikastera, diru hain zuen honek, eta horrek, bueno, ba, sortutako saltza omen da, hau. Eta esan dagoa, ba, gero hil izan da, bueno, hau, entzaladia Rusiarra hain zuen sukaldaria ere, hau zulora juntzan, bere errezeta originala, gaur egun egiten dugun entzaladia Errusiarra ez dakigu. Da moldaketa bat, edo, ez? Benetakoa, bera... Edo interpretazio bat. Orduan, saltza honei ditzen zotzegen aberatxena zala, baina... Gozoa zalako. Gozoa zalako, baina bebai, ostrakin zerbitzen zen zalako. Ostrakin zerbitzen zen zalako. Nik kasu honetan aukeratu dut, ez dut olan errezeta batera aurkitzu, biribilkixena eta saltza honena, baina pentsaukat azkenean, bueno, otarrinxak jarriko dugunez eta itxasoko zehose, lehen ostrakin zerbitzatzen zanez, bueno, pentsaut, baina egisa da, bitxia pentsatan. Bai, sarean ibili naiz ni begiratzen, pixkat, eta gehien bat ikasi dut, ikusut itxaskiekin, arraiekin, errezan damaten aragiarekin ere ikusi dut, eta bi bertsioak ikusi dut, esan dakoa. Apioarekin da indakoa, eta gero hau... Espinakekin, ez? Espinakekin daiten dutena, baina gero botatzen diotela anis puntu hori izateko azentak ematen ziona, bolako edari bat anisekoa dela, izena naiz gogoratzen, eta anis ikutu ematen diola, eta orduan, bueno, hau da, azkenean, esan dako, moldaketa bat inzala, August Le Coffier ostalaritza eskolako, handik ateratakoa sortu zena, beraiek uste dutela hortik jungo zana. Nik ikusi ditxudan Rockefeller saltzak izango zien gehiago, holako marinera bat bezala, tomatia, bauka belara purtsu bat perrexiak indoiena, baina ez ditut berde-berdeak ikusi bezala. Geixau tomate saliak. Antza, berez berdea omen zala, oso berdea, eta bueno, hor, eman digu jokua pixkat, asentan inguruan hitz egiteko, nik esan, entzun da naukan, horti pixkat zer, baina gero hor pixkat ikertu ondoren, badauka bere historia, eta... Politxa da, bai, gastronomia nolan inguruan gauza berrixak eta historixak eta ezagutzea. Claro, bai, eta azkenean, dane interesatzen zego. Nikolan, izen entzun nagoenean... 4 milioi, saldo dituztela, badire batzuk. Batzuk. Nik, hasieran ikusi nagoenean Rockefeller, Rockefeller zan ez aberatzau, esaten nauen. Berak ez da izango, berak asmatutakoa, hau da, bere sukaldariak asmatutakoa. Horti pentsatzen nauen zoiala gauzia. Bai, ero bere gogokoena izango zala, jungo zala jatetxe batera, asko juten zala, saltza prestatzen zutela, eta bere omenez jatetxekoen, noski, horre fan ematen zelako jatetxe bati. Zuke gaur egon jartzen diozu saltza bati, biteli saltza, eta mundu guztia jungo zan jatetxe horretara, biteli saltza probatzera, noski, orduan... Nola ez. Horrek, atzo prestatu genuen hemen, txorienen biteli famatu horren errezeta bat, oso goxoa, arrautzak, benetan. Zorek Turkiakoa famatuak, honi gointxeen azazeko apropiazio kulturala. Bueno, baina gaur eldut zaitu olako txio bat, non olako donostiko jatetxe baten, hasi direla arrautza turkiarrak biteliera saltzen. Eta, bueno, hilarak omen daude. Hilarak jendea itxoiten, ordain, eta, bueno, arrautza razioa gozaltzeko dana, 25 euro. Zer? Bai. Hain garesti? Bai, hombre. Nik orduan deitxu ingotzia eta komisioen bat edo eskatzen, no? Ez daukate erre atzean. Zuke patentatu altzen duen errezeta hori. Ez. Biteli. Errezetak patentatu ditzen dira bai. Alko dira, ez? Nik uste, ez dakit, A ber, osagaiak bai. Osagaiak eta hori, patentatu, ero baina atatzen dira hori izendapenak eta horrek, ez? Orduan, nik ez dakit. Ziur, baiet.
Gaur egon, pitxu. Bueno, hemendik jarraitzen dugu, gure Rockefeller saltzakin. Alde batetik, hementxe apioa eta tipuleta, gurina eta olio apurtxo batekin, eta bestalde badauko beste sartagin bat, eta hau joango da gure biribilkixen betegarrixakin. Izango dela porrua, eta honek zera, perretxikuak. Nik kasunetan xitake perretxikuak aukeratu ditut, sasoian aurkitxutean bakarrak, ze udaberri izan hor badauz perretxikuak, udazkenien bai badauz ugari, baina untxe udapartian edoia ez ditut hainbeste aurkitzen. Badu batzuk baina garezki, nik uste gure presupuestuan ez dira saltzen bat. Ez, horregatik aukeratu ditut xitakeak, aukiela holan, barrengorrixa baino zapore apurtxo bat gehiago, testura bebai oso ona, nik helduzan momentu bat pila bat jaten itxula, eta gero helduzan demoratuan kantzau inintzena, eta aspaldien itxula hartzen, beraz. Bai, hori gertatzen da askotan, zerbaitekin, ez? Asko jaten duzuetan, hasieran eta gero aspertzen zara, eta ikusi nahi ez, baina, noizean behin bai. Eta kontutan izan, xitake perretxikoak Euskal Herrian ere ekoizten direla, hemen esan dezagon, bertakoak, ero, kilometro zerokoak, bai, ez? Hori da. Aldiela izan, hementxe, gatza. Eta Rockefeller saltza inundaukat, hementxe. Irin apurtxo bat. Hale, loditzeko. Hori da. Hori ingotzau. Eta ontxe jarraian, botakotzau. Izan do, apioa eta? Apioa eta tipuleta. Oso ondo. Edo, bi apioa dar. Batzui apioa pentotakake oso igual fuertia, edo aroma asko daukana, berez bi holan adar apioanak geixe izaten dela. Bai. Orduan. Hor bakoitzak, jolasten da apioak, azkeni indarra badauka, Hori da. Beraz, hau, apurtxo bat irina, holan txigortzen danean edo, botakotzau. Salda? Ondo. Hoi askuena. Eta azukre pixka bat, eta ontxe moztukot perrexila. Osondo. Nik gaur, pasta briko orea eta zero itzegin du, eta nik briko orea, brik pasta, esan dugu, da horren pastarekin etorri nez, da, txorieneko lagun zar batzuen inguruan itzegitera natorskizue, guk hemen txorienen duela 8 urtero izan genituen, Izaskun eta Ainara, hemen txaramela pasta ekologiko egiten dutenak, eta, orduan beraiek, esan dezagun, hasi berriak, ero, denbora gutxi zera ematen, eta, txorien erabili zuten pixat, nahi zuten, ezagutzera emateko, eta beraiekin egon ginen, azkenean, orduan, saioak, uste, 50 minutu, ez da, izan zian luzeak. Eta desente egon ginen, beraien pasta ezagutzen, eta beraien etorkizuneko proiektuak, eta esate zuten, asmoak guk orain gaur egun, saltzen dugu lan konsumo taldetan, olako denda berezi den baten, ero. Nik ezagutu nitxu nolan. Nik talde kontsumo baten ezagutu nitxu. Nahiz dut esaten zuten, gure ametze izango zan, ez? Hartu eta eskoletara eta eraman izatea, eta, hori lortu dute, gaur egun eskola batzuetara eta eramaten dute beraien produktua, gero ematen ikastaroak ere ematen dituzte. Eta denda undixetara bebai heldu diela. Gero eta gileotan ikusten da, eta, nik gehiemat ikusten ditut, eta beraiekin noten nahi, zolan, asoketan da, azkenenkoz aurten zanblazetan egon nintzen otzailean beraiekin, eta antzeden, urtero bezala, eta, postekoa da, ez? Ikustea nola, jendea, ezagutu dituzun, hasi berritan, ero, amez batekin, ero, holan, zerbait, esaten dutela, hemen, igeri likura esaten dela botako gara, gaizki esan dugu, eta ondo atara zaiela, eta orain daude, pastari gehigarriak, ero hori, saltzeko asmotan, hau da, saltzak eta pastari botatzeko gehigarriak. Egiten duten pasta ekologiko guztia, erremolatxana, zapore ezberdinak egiten dituztenak, beraien baratzeko produktuekin egiten dituzte, eta, ekologikoaren zigiluarekin lan egiten dute. Orduan, kalidadeko produktua, 0 kilometroa, oin Patrik hemen esan duena moduan, eta, arpegiak jartzen digun, hemen, azkenean gure etxian izan ziren, eta hor non bai zeuru zarean, sartzen bauzue, txorien txaramela, agertuko dela beraien bideoan, noiz txorien hemen egon zienekoa, eta ikusi halko duzue.
adibidez, EITB nahieran. Guk hementxe jarraitzen dugu, gure errezetia eitzen, honek biribilkixak Rockefeller saltzakin, eta ikusten duzue, hau ia, desente loditxu dala, azkenean, belute baten jogu, ez? Gurina, irina eta salda, eta ontsa gehitxuko zau behitu. Tomate saltza, biko jaraka da, gero, ardo txurixa, 1 mililitro, eta ospina be. Kasi gozo, azukrea bota iezulen. Hori da. Beraz, hau utziko guntxe 10 minutu murrizten, eta gero ingo birrindu. Vale, osondo. Beraz, hau olaxe eta gu jarraitzen dugu gure xitake perretxikuekin. Hori txaramelakin pasau jatzuna zigor, pasako jatzu txorienen askotan, ez? Osa, pila jende ezagutu dituzula, ni lehen gunean hori, supermerkatu batekin lanera joan nintzen klasterrera, elikadura klasterrera, eta jende pilo batek eman sortzan gorantzixak txorienentzako, ni txorienen izan nintzen, tani bebai, tani bebai. Delikate txekoak, ez dakiz, eta pila jende, da hori politxa da bebai, ze esaten dozunean, txorienen itxen lan, hori egon nintzen da, hori ezagutzen da. Eta kontua da, jende asko, hori, hauekin esan duena, ikusi dituz, da txikitan hasi, eta gero ahundira, eta kontrako ere. Zautu jendia, gero kalean hori, hombre, zemuz, da zue proiekta, ez dakit, popatik hartzera juntzan, arrazoi ezberdinegatik, eta hor, pena ematen dizu, azkenean, hori, lagunak dira, beraiekin guk hemen, grabaketa egunetan da azkenen, tondoka, 2 ordu pasatzen genituen, jendiakin, grabaketa intensidade handikoak izaten dira, eta hor, beraiekin, patu itzen zara, eta, grabaketak eta okerro, bakizu hemen, odolatatzea jo naizela gaur, eta ia, kriston txarrigo da egin diziatea. Pupu. Eta nire ez da ezer, Leonian Alberto hori, ia ukondotik atazan, horratza hemen, hola. Koitxa Beitu. Gede, ia garra, iramango jo zauretik eta. Gezurra da, Dabil hemen txantx, oza... Homenaldi da, eta asko maite dugula gure zuzendari jauna esateko da. Etorrezan legunean, iltzorillan, eskerrek kafia prestatu niola, gixajua. Holan, lurretik altzatu, kafia eman da, ordoen ja, hor berpiztu zan, eta, kontua da, ni bezala semia badauzkazue. Eta esaten duzunean, ondartzara erreka, lehengo iten dutena, esaten dutena, salabardoak! Zer? Salabardoa da, salea, arrapetako horrek. Vale. Eta itxasora iriste zanean ondartzara, hango fauna guztia dardarkazten danean, uda badator, zuetako asko, nerekin batera, seguru arroketan, sekusi nauzue, ekusi zaituzte zuei ere, guraso zareten horiei, han toketzen zaio, egotea, umen atzetik. Eta, lapak, errakelak, karramarroak. Horre baten dio, niriak, urari eta hori kasurik ez dieteiken. Ondartzana, erabatetu, ez da egite, ontziak eta gazteluak egiteko, ontzia dira, arrapatutakoa, bertan eramateko. Gero dan askatu egiten dugula, dira, arrantzak, kirol arrantza, esan dezagun egiten dute, gure zemen. Baina, hor esatea, nire garen ezagutu dut juten ginela, eta karrakela nahi beste batzen genituen, eta lapak nahi beste batzen genituen, da hor berez lizentziatara bardala. Ezin dugula jun. Umia izaten bazara bebai. Karo, zenbat ezagutzen du, hartu eta umia izan da, jun horra dendara, eta hartu bi aguakate, eta atera kanpora gero. Hori igual matematik egin dago, broma, a ber, sake bada. Baina, karo, hartu, eta lanpernak eukutze dituzu hor, arroketa Maria bera junda, eta hartzeko moduan da, seme, jun, lanpernak hartzera, kilotxo bat ekarri. Eta zu, seme, umia izan da. A ber, hor kontuz, nahi esan, jendiak ez du hartzen, eta normalean ez da horren beste kontrolatzen, ze azkenean bakizue, hau da, itxaskirola arrantza ero da gehien bat, norberantzako arrantzatzen dana, ez da salmentarako izan behar, horretako lizentzia bat atara beharra, eta hor gaina, arau batzu daude, hau da, zu, ikusten dituzunak hor portuan ero bazterrian antxak, 6 amu baino gehiago ezin dituzte izan, egunean 5 kilo baino gehiago ezin dute arrantzatu, gero, eguzkia ateratzen danetik, gero sortzen danetik, sartzen den arte egon aldira bakarrik, gau ezin dira ezin dira ibili, eta badaude, arau batzuk errespetatu berdienak, eta hauekin berdina, ez dakit, olagarroak harrapatu aldi, lizentzia izan da harrapatu aldizu, baina bat egunean, gero, zan da, honek karrakela txikiak ero horrek 500 gramo hartu aldituzu egunean, eta badaude arau batzuk, respetatu berdienak.
lapa batzu gaitik ez dut uste zer zango dizutenek, ze lapak pila badaude, eta jateko gira gero, ez dira osatzen gine, baina, bueno. Orduan, bueno, umeak eta euskasuenak, holan pixka bat hori bai, baina gero askatu, mesedez, aldala. Araudia jarraitxun bidala. Bai, ero jakin, mintzat, ez dut uste ibiltzen dienik hori kontrolatzen, baina, bueno, eskun gero lako sakukada batekin, da gero ondartza paren jarri saltzen. Kontu zibili. Saltza, Rockefeller saltza, birrindu ingo dugu, eta gero kasolatxua badazpada hor, urbil jarrikot, ze gero, irekin aldi bat bai, emon bidau. Osondo. Betegarria zen urbil, betegarrixa hor dabil, da segitxuan hasiko gara, honek betetzen. Normalian, biribilkixak itxen ditugunean, igual, honek, ez dakit, biribilki txinatarrak urruskaria dienak, eta normalian izaten da borobila, orea. Eta orduan, horrei buelta emotia, igual errexagoa da, edo intuitiboki, asma dezakezu nola egin. Baina, karratuakin beste gauza bada, beraz, erakutzikotzut nola itxen da. Bai. Vale, momentuz. Bai, a ber, hemen ere nahi izan ezkero, luzek nakein, eta errezaldera joan da, hartu, eta bildu inalbitzu zu, basai asko, baina, bueno, bere teknika egongo da, zer hermetikoki ero izteko ero? Ez, sin más, zehose esati harren. Osa, nik normalian... Nik uste noen hemen, a ber, horko jatetxeku hor zegoen, arrautza saltzen dituena, ja adi zegoen, a ber, ze teknikerak utzi behar zenuen, bera gero hori jartzeko. Nik normalian, filorea normalian erabiltzen dut, bai, tarta haundixak eiteko, edo triangulotxuak, hemen egin dugu olako samosak, edo empanadillak, edo, baina egisa da, luzietan, apurtxo bat, ez da zaila de, teknika ezagutu dira, ontxe kontako zuet. Eta gero, otarrainskak doiez osuak, eta gordinek, ze gero frigitzen dugunean, kozinatuko die, bai, ze bestela, hemen jartzen baitxugu, otarranxak kozinatu, eta gero frigitxu geratuko die oso lehorrak eta oso gogorrak. Orduan hori ez jaku interesaten. Beraz, hemen dik hau, listo? Hau bai, listo? Hau utziko zu motelian apurtxo bat kozinatzeko. Eta hasiko gara, gure betegarrixakin. Adi, teknika berezia datorrela, egon zan, zenbat, bila bete egon zinen horrik azten? Bai, txinan izan nintzen. Txinan izan, bila bete. Hau, azkenean, bueno, hemen itzein izan dugu, etxibarri jatetxea eta, mozzarella imar dut italiara noa ikazte ez da, Patri berdina da, eta da hori, aktorea eta ez nola esan zen nun, hori egiten dutela, sartu metodoa, ez? Metodoa. Oin, hau errezeta oin baino lehenago, bueno, justo bi ordu txinara joan, etorri eta... Zago, kompromiso, oin txartu ataratzen baga, zer? Baina, zuk saldu oso moduan Patri ezin da txartu atera sekula. A ber, filorea, fin-fina. Eta, esango zut, uda honetan, igual, txorien ebukatu ustean, noiala japonera, beraz, ekarriko txut bertako errezeta, ugari. Bai, bueno. Ondo Japon, ez dago gaixi. Gente jatorra. Emango estazu gomendioak. Metroan isili jun. Inok ez du hitz egiten. Oso ondo. Bueno, hain, danak mugikorrera behiro lan junten dira. Baina, bueno, duela 2012an egon nintzen, ez zeudela gaur egongo mugikorrak, eta jente guztia isili joaten zan baita. Isili. Zuten ezer esaten. Hoi, Finlandian be hori pasatzen. Bai, hori gaipatu izan duzen joz. Bai, hemen txe, behitu. Ingo, eskina bat hartuta, hemen, koiaratxo bat, hau karratu izaten bada, hobe. Karratu ero, bale, ez lauki luzea, ez? Lauki luzea daukazu inda. Hemen txik moztukot. Bai. Eta ingot karratua, orduan. Hau, holaxe, sartuko, otarranxika bat. Hemen, eta joan gara, bueltak ematen, hau dan egon arte, holaxe, iruki forma baten. Bale. Ontxe ingo ditugu. Bai, hermetiko azkenean izan duzu. Hori da. Eta, itxi. Momentu honetan, hemen txaukat. Ur pixka bat, edo ez? Ur pixka bat, olixuakin bebain zeikie, edo gurinakin. Hau, itxi. Eta, biribilki, hemendik zatarra, hemendik, ezain zatarra. Vale. Politxa beztu esango. Bai, gurezu, zaiatuko zara? Ez, oso ondo iten duzu. Batzuk ingo ditu, eta... Bai, batzuk ingo ditugu, eta segitxuen etorriko gara, frigitzera, bikain. Gero saltzak inbustitzera, eta barrura. Oso. Gure biribilkiak egin ja, olixua bero, saltza bor-bor, beraz, hasiko algea. Egingo aldeu.
Bota, frigitu eta bakizu hemen brikorea bi eratara indugula, frigituta eta labean egitea badago, nahi izan eskero batzuk iruditzen mazai, hor olioa eta ez dakiz zer, bueno, labean badaukazu egiteko, margotu pixkat, olio pixatekin, ero gabe ere, kurruskari geratzen da, 180 gradu, 200 gradutara, eta, bueno. Eta frigitzen baituzue, kontu zibili, segitxuan itxasten die, beraz ez sartu hemen, hori, onedanak. Hori da. Irukin, nahiko. Bueno, hor lehen aipatu ditut, amuak eta, bueno, salabardoak eta, hor badao, hor itxasotik bendira, ero nate baserri mundura pasatuta, hor badao liburu bat, hemengo Euskal Herrian erabiltzen ziren baserriko etxetresnak, ero horrek lanabesak, eta justu Izagirre Pello Mugarza eta Jesus Mari Uribelarreak atara zuten liburu bat, hor Maiabi inguruko tresnei eta nola deitzen zitzaien eta argazkiekin da hori, ez? Bai. Eta, bueno, interesgarrian zerbait, nik ezagutut gure inguruan danak balen segakin ibiltzen da, lau hortzakin da belarrata jasotzen, eta, bueno, eskobariekin jasotzen, parkatu, eta olakoak, eta gaur egun, bueno, agentia desbrozadoriakin ikuste osoan, belarra dana txikitzen, eta horrekin batera, pasegak eta ezagertzen ari da, eta hainbat lanabez tresna galtzen ari da, ez? Zendiei, errexena pentsutan gakolako edo... Eta egia da, errezaldera jotzen da belako, ez? Mekanizatua dagoenean, segun zenba belarra dago ez da izelako zelaia, gaur egun ja traktore handiak eta dituzte, eta horrekin moztu, ja fardu da dana berak itxizu, bueno, paketietan da sartu, eta hori. Baina hor badaude, gure aipatu izan dut, hor basan, honek antikuarioa, gauza zarrak eta badauzka golako pila bat, ez? Hartu esetzeku ero, zan lako, bueno, ehotzeko gailu bat, hor hartua ero kafea beha ehotzen zara, nik hartuan entzundan eukat gure inguruan, gero uraska ero askia jana emoteko uraska urana izaten zara, bueno. Gaur zenbat ikusten ditugun, uraska moduan bainera bat. Euskal Herritik menditu joten basaten zenbat bainera, horrek izango zen gaur egungo uraska modernoak esan dezagun. Gero galdarie horre erabiltzen zen ontzia janatea eruteko animai. Bueno, liburua interesgarria dela. Eta alde batetik, bueno, pena hor daola gure kulturaren zati handi bat, eta pixkanaka... Ahazten dugula, ez? Ahazten ero galtzen doala, eta normala da moduan, hortaz bizi danak eta, zuk segan inbar baduzu, ez da izalako zelaia, barrituzu, ez da izen bat ordu, eta izate bazo, belarra mozteko alako... mozteko handi bat, horrekin egingo duzu erdia ero eren batean, ez? Orduan, bueno, denbora dirua danez, eta hori dana, lehen gure etxean guk behi bakarra geneuken ez nea eskuz batzen zan. Eta gaur egon, bueno, jute mazalako esplotazio handi batera, bueno, guk gure etxean izan genuen, ez nea batzeko hau txup entxupatu eta batzen zuena, hori aldea zegoen, ez zan azpian ibili behar. Nik baketzu zarako hortu txikisa daukaten, edo jardin txikisa, bai. Eta horrekin behar, gomendatu, hain naiz eta oso txikisa esan, gomendatu duzti, honena dela, honek, etxia aspiratzekuak badauzolan robotakone borobila. Horrek, belarra mozteko hain txikirako, bai. Horrek, denbora guztian, honek, moztu harik egiten dute, mantendu egiten dute moztuta, denbora guztian handa bil. Bera bakarrik kargatzen da, gero, garestia dira, Bera bakarrik kargatzen da, gero GPS bidez sartzen diozu zei bilbidein behar duen. Horrek industriarako eta bai, baina etxien aukitzeko txikitsuak izaten badieta. Ez, olakoak garestia dira. Karo. Olako batek, nire osaba dauka olakoak. Profesionalak. 2.000 euro. Olako txiki batek. Etxerako, berak, nire osaba dauka, etxaurria, olako jardin txiki bat, Bikotean osabak, parkatu. Oba, Javier. Baina, daude, bueno, maite minduta. Zebestiak gaina sasoi honetan, ez da, bi asteri behin gutxien ez moztu inbar. Honek, beti, handa bil pasioa, neun guztia, bera bakarri, bateria bukatzen zera, bera juten da kargatzera, gero bera atatzen da, artista bat. Izena jarri etetan, Pako. Pako? Beren lore zaina, Pako da. Eta ordaintzotza, seguritasun soziala eta? Bateria jateko ematen dio. Ez da gutxi? Ez da gutxi. Bueno, honek, atara ditugu, ikusi zelako kurruskari edaratzen dien, batzuk, osto batzuk lan askatu injaku, baina berdin da ze, ona dauz, bez jarriko bakoitzan dako bat. Vale. Hone inputz, Suposatzen dut, bai. Ondala gutxi hor, ondala 80 gradutan egon di hor. Bor, gu ikustean hor. Hementxe, gure
biribilkiak otaranxkekin eta Rockefeller saltzakin. Hala ba. Hau eskuekin ez, biteli. Noski. Zuekin da saltza holan. Guztita. Guztitza? Hau ez da, no? Dipeatzeko, no? Pikuterako. Zelan dago, bero mailan. Batetik 10 12. Hola. Zelan zure hau zapaia? Buah, ez da joeraz. Pupu. Bueno, ba, ontxe bueltan izango gara, zigorren errezetakin, diristakin dator mutila. Zein ez eski gustatzen dilistak. Niri ez asko. Bai, Patre, dilistak imar ditugu, baina ikutu berezi batekin. Ze orain artekoa hemen, ikusten duzuena, bueno, etxean egiten dituzuen dilista moduko, dilistak, hemen pixka beratu ditu dela, odolostea, urdai espiko ezurra, zapore pixka emateko txoixua, barazki batzuk, arroza, gure etxean arroza ere botatzen zeo, baina kurrierara ingo ditut. Ezberdin jasumakarra kurrierara izango direla, eta honek beste ikutu bat emango dio, edanik animatzen zaituztet probatzera. Guk nola ingo ditu hauek? Hemen txoa. Dilistak, barazkiak, txorixoa eta urdai azpikoa egosten jarri eta bukatzeko 15 minutu falta direnean odolostea sartu bertan. Atera barazkiak birrindu kurriarekin eta salda pixkadatekin, gehitu berriro dilistei, arroza gehitu eta ero zerbitzatu gure dilistak sakramentuekin lagunduta. Osondo. Orduan, ba hori, bueno, askotan esaten duguna ez, espezia batek errezeta bat erabat aldatu aldigo. Eta bestelakoan esaten dizu, zuek errezeta hau, bueno, etxean dilistak zeinek ez ditu jaten. Egunero, astero. Astero, ia, bai, ero bi asteri behin gutxienei bai. Eta animatu, urdai azpikoaren ezurrak benetan ikutu ederra ematen dira, hori gero kendengo du. Txoixua barrura, Osondo. eta barazkiak, bueno, nik gero birrintzeko, eta holan ataletan daudenez, bestela osorik, etxean osori sartzen ditut, eta era, bueno, arrantzatu inbar dituzue, nahi eta nahi ez. Ba, honekin egiten duzuena da, errestu arrantzatu hori beharra, eta gero birrin dengo ditu. Sarian, listo. Osondo, galtzerdi bat emoten dago. Hori zan. Ba, gero jarri nio, baina galtzerdi da zan. Bai, horregatik gero sapori emototza gehiago, horrek ematen dio, sustantzia eta holan gazta ikutua. Ulertzen da. Ez da bakarrik orduan kurria izango. Basiko, nahiko fededun, sabiz, azken aldixan, pentsatzen dut, ez dakit, religioso behirutu zarela edo, enzen itxun babarrunak bere sakramentuekin, ontxe dilistak bai sakramentu guztixekin, eta nik gurotzu galdetu, ia bizitzan be, fededun batentza behintzat, soriona hundixena da, bere bizitza akompainatzea, hori, sakramentu guztixekin. Zuk sakramentu guztixak egin dituzu? Nik sakramentua bakarrak ezautzen ditu dena da, eltzekari botatzen zaizkinak. Horrek ezautzen ditu. Bataioa, jaunartzea... Holakorik ez dut inoiz. Ba aldago beste sakramenturi. Bataioa, jaunartzea, bai, eskontza, bai, eta penitentzia. Ba, ni dantza penitentzia izango da bakarra, ze demonian ikusi duen bidea... Jaunartzia beste, ez da zoin? Ni, nahu batallatuta, nola ingo dute jaunartzea? Ni, gure txien eskara zinez duna. Eta gure jafraile izan zan. Eta behitu, gero, beraz, gure nire lana da munduko lanik gogorretakoa. Nik sinisten ez du dena, sinistara ziberdia beste atzue. Kosta egin zan. Bera, juntzan ikasteko, gauza dien moduan, eta guri, ba, nean naia bitu, baina niri saiatu ziren bataiatzen nean amamata, eta txe, hau, ona. Asko mugitzen zan, da... Bai, eta diabru bat arajako. Horretik gatean ez txintxoa. Eta, bueno, gaur egun, oiko da, egun jate etxetan lehengunean lagun batekin hitz egiten, zenbat jaun hartze eta ematen genituen, zenbat menu, zenbat jende etortzen zen, da gaur egun hori, bueno, ba, izan direla eta asko geiztia. Hori bai, pila bat. Ba, esaten dago, sakramentua deitzea atxoixuai, buskantzai eta honei danei, dala elixagatik. Ze azkenean, herritar xumiek etzaukien, bueno, sakramentua jateko lan egunerokotasunean gaitasuna, eta nore jaten zauen horrek ezekixak lekaliekin, apaisek. Eta orduan metafora hori, horti datorrela. Horregatxik sakramentua deitzen jakela.
Sakramentu kontu gehiago dago, Patri? Ez. Vale. Bueno, nik ez daukat ezer gehiago, ni holan. Bueno, orduan, hemen galtu, zuek sakramentu guztiak jaso aldituz, zigorrek ez. Nik jaunartzia eta bataioa. Baito. Ze eskontza ateoa. Baito. Eta nola ez duzengo Elisati? Ernaz fede dunata. Bueno. Baito, azkenian? Leku berdina heldu gara. Txikixa zarenian, azkenian bihartuta zauzelako horre gauzak itxera, baina gero nauzio zarenian, aldozu zuk erabaki, beraz, nik erabaki nauen? Claro, nik esan nien txikita, nire ez bataiatu mesedez, atean nintzen nianan, negarrak, nire amak ulertu inzituen, eta horrezaten nintzen, ez bataiatu mesedez. Bueno, kontua da, honi utziko digu, beratzen utzi ditugunez, ordu erdi 40 minutukin inda izango ditu. Orduan, 15 minutu lehenago, odolostea bertan, ero bestela, beste lapiko batean. Oina ziratik ez, honek behintzat, barazki duna gureak apurtiko zen. Gero, etorreko gara, birrintzen barazkiak, kurriarekin, eta dena nazten. Erreza? Bueno, arrantzan gaude hemen. Barazkiak atara ditut, hemen, listo dauzkat, eta oin, odolostea, hau, txoixua. Ontsa arrantzan. Oin arrantzan. Lehen arrantza kontuak eta aipatu ditula, eta hemen urdai azpikoa, hau geratu dela, murriztuta, gixajua. Hau ez du gerabiliko, hau, kendu. Eta oin esan dako, hemen, botako dizkio pare bako jalakada kurrianak, hemengo salda pixka bat, eta dilistak. Ezauztasun zu ez zara la pipera utzalia. Pipera utzalia? Dilistekin eta. Dilistei ez. Ez dira botatzen. Nik tomate saltza, bizkaitar saltza izaten badu bebai botatzen diot, eta tomate saltza beti botatzen dio, bello. Eta bizkaitar saltza bebe bota izan dio, baina holan piperra utza, eskolan horrela ikasi genuen, baina ez diote... Bai, bueno, azkenean ez dite maten ezer, takit. Niri asko gustatzen gata gisa, pipera utza danian. Lehenko gunean, komentau gauen Euskal Herriko, emakumeak olan sukaldaritza munduan garrantzitsuak izan zienean, eta ontsa beste zerrenda badaukau, eta da Basque Culinary Centerrekin dauen zerrenda, gastronomia inguruan, 30 urte baino gutxi hau daukien, 100 pertsona garrantzitsuenak. Mundu mailan? Bai. Eta 120 Euskal Herrikoa da. Baizera. Edo Euskal Herrixan jaiotakoa. Bai, eta bueno, ez da gutxi, egisa esan. Eta gainera, ez da bakarrik ostalaritza munduan, baizik eta nekazaritzan, startup kontuetan, ikerkuntzan, eta bueno, esparru gastronomiko desberdinetan, ez da bakarrik taberna eta jatetxietan, ez? Diar da bien pertsonen artean. Orduan, esango zut olan, aipatuko zut izen batzuk. Adibidez, Marta Manejak dauka Bilboko Gloop enpresa, eta da startup bat, nun saiatzen dien hartzen, horrek, erabilera bakarreko plastikozko ontzixak eta horrek? Horrek, ekiditeko, da bizitzen olako ontzi batzuk jangarrixak. Eta beraz, ez dakit, kafetxo bat agarrak batzulako edalontzi baten, edalontzi hori gero jangarrixa izatea, edo tako bat eskatzen baduzu, gero papera hori bebai, gero erabiltzeko, da olako gauzak. Beraz, oso enpresa berritzailea. Iker Zukia, Lazkaoko hartzain da gaztagilea, bebai, ondala 4 urte beraitxa jubilaun zan, da berak hartu zauen postua, eta bueno, badabil gauza berrixak itxen, badaukau Ainhoa Oianguren, Gasteizko Trif Coffee Roasters, kafetegixan Jabia, eta bueno, badabil, jende gaztia interesgarrixa, gauza politxak eitzen. Hemen bertan, 0 kilometro horiek ere. Lehen zer esan duzu, Startups edo zer da? Startupa da, enpresa bat berritzailea, inovatzailea. Bale. Eta nola ditze, Startup? Startup. Startup, Hori da. Lehen aldi entzuten hona hitz hori. Bai? Bai, ez neuken zaten entzuten da. Enpresa munduan pila bat entzuten da. Zuk zerrenda honetan, ezagutzen duzu lan jendia, 30 urte baina gutxi hau gainera izan bidea. Urruti geratzen zaizkit. Bueno. Betxo, nire semiak. Bai? Izango dira. Berritzailea gastronomia munduan? Bai. Batez ere patata frejitua jateko estiloagatik eta zerbait tendentzi bat sortuko dute. Eta... Zeran jaten dabe ba? Askar? Asko? Osea, berezixa. Asaltzea patata beharko nuke. Patata frejitua beharko nuke hemen asaltzeko nola iten dabe. Baina bai, kuriosua da, eta mundu guztiak geratzen da. Ia da, ikusten diotenean jaten da. Konta, ontsa kuriosi da ekin geratu gara. Ja, baina, horrekin gatuko za, eske asaltzea patata gabe oso zaila da, Patri. Asaldu txoixo zati batekin ba. Ez da berdina. Baina, nire txoixo hemen botatzen nahi naiz, hauek, normalian sakramentuak aparte, atara berdia, baina kasu honetan, dena batera zerbitzatuko gero.
Eta kolorea nabaritzen da, Bai, Gogoak indago patata nola jaten da neki jakiteko. kontako zu ez? Ez. Ez da egiten. Kamaratik kanpo, bintzat. Venga, venga. Kamaratik kanpo agian, bai. Astelenien kontako nik zuai. Bai, baina ez da, a ver, zerbait esater, zan, da, bueno, bitxia, gehiago luzat, bera teoria da holan gehiago irauten diotela, patatak, bestela dana jango lituzke zeituan. Bueno, garrantzitsua, beti zerbait zerbitzatu baino lehen, Gatz puntua probau, ez? probatu. Ez du balio, gatza bota dio. Oso ondo, probatu duzu? Ez. Orduan, bota badiozu agian gaur gehiago behar du. Orduan, Maira, zerbait atara baino lehen, probatu gatz puntuan. Eta gero, bueno, dilista hauek gure txikoa moduan, plater sakon batean, ez da, Patri? Noski, hori beti. Hori beti. Gure dilistak egin daude, ikutua benetan, kurriarena oso, ni kurrizalea banaiz. Ez dizut esango gure etxean astero kurria jaten danik, ez da gutxeo ere, baina gustatzen zait kurriak ematen dion ikutua, hainbat eta hainbat plateretan. Eta dilistei, benetan, eramaten gaitu honek, betiko dilista errezeta batek, eramaten gaitu, mendik indiera egan. Hori da, eta gero beti esaten duguna, espasari oso espeziazariak bota apurtxo bat, zigorrek biko jarakada edo bota itxu, bota apurtxo bat, gustatzen bagatzue, hurrengo gunean apurtxo bat gehiago da holan jolasten joan, zuen neurrixa zein dan jakiteko. Hemen kontutan eukin, kilo erdi dilista indugula. Hemen daude, 5 lagunentzako dilista dauzkago hemen. Orduan, badao, desente, eta horrekin, plater merketa gozo egin du, dilistak kurriera bere sakramentu egin. Niko jara badukat, Patre? Bai. Probatu dena. Txekula. Niretako hau. Hori lehenko sakramentu barik probatu, bale? Bai. A ber, zu gaina, kurrizaldea basada. Orduan, guztu dago. Oso goxua. Hain gaina, indian, Txoixo salia bebanaz. dilistak asko daten di, ez? Bai, pila bat gainera holan, arrozakin eta esaten da igual saltatxu hauak. Bai. Holan da alera da, baina txoixua baina Txuixo ikanez. ez da bat. Orduan, guk hobetu indu errezeta. Zeuna. Indiakoa izateko baina, txuixo pikantia izan bizan. Urrengo badelako. Apuntauta. Baina oso goxua. Honekin, aste honetakoa bukatu ditugu. Bihar, laurun bata, Eta datorren astia, azken atxorieneko, denboraldi honetako azkena zego. Bai, beraz, etorri gurekin, ze astea, etorriko da, oso entreten ditu beti bezala. Errezeta pila batekin, kontu gehiago, eta gure, denboraldi honetako, agur. Hori da. Gure